2025ko martxoaren 27an, arratsaldeko 7etan, hurrengo gai zerrendarekin. Lehenengo puntua, 2025ko urtarrileko eta otsaileko alkatetza dekretuen berri ematea. Dekretuen saserdeko zue. Bai, urtarrileko dekretuetan, 10. da brigadako guardia araudia. Jakin gure dugu, ia langileekin kontrastau dan, ze iritzideken, ados dago esan, ez dago esan? Bai, ez, dago lotuta, lanpostuen balorazioakaz, pixkat horre balorazioari aurre egiteko, dago ginen pixkat lantzen arlo desberdinetan, baina batez be arlo honetan, segia da guk herri berezia dukagula. Ez da ohikoa gure biharginek hainbat lanetan aritzea, adibidez uretako kudeaketa, argiteria publikoa be eure kudeatzen dabe, orduan horren arira betidanik eduki dugu guardia zerbitzua, baina eurek nahi eben hori pixkat adostea, zelan funtzionak arazi edo beto funtzionarazi, euren lan baldintzak eta hobetze aldera, eta hori eurekaz adostu da. Gero, 14. da letradua izendatzea, lehen be egon zan olako antzerako dekretu bat kasu barrinen inguruen da udaltzaingoen inguruko elegite batero da hortik bueltaka, eta horren arire doi, zer egon da, abokatu aldaketaren bat egon da, ero... Beste auzi bat da. Aurrekoan, esango arrunta, auzi arrunt horretan, interesdunak juntzan dekretu baten kontra, behin betiko onartuak edo ez onartuen dekretuen kontra. Eta hori da auzi nagusia edo. Hortikan aurrera, beste izapide administratiboak egon dira, adibidez, behin ja izendatu indogunean funtzionario berria, egin jako plaza okupatzen ari zan pertsonari dagokion likidazioa eta etendura. Orduan, dekretu horren kontra bebai junda eta indemnizazio edo kuantia kontu batzuk da zen, ez eta 18.000 euro baino gutxiagokoak direnez, prozedura simplifikatua juzgauetan, esaten dena. Gai berdinaren inguruko asuntoa da, baina bi dekretu desberdinen kontra, esan daigun. Eta, oin izan da hori. Gero, 38. da, inklusion sozial, 1.000 euroko diru laguntza batero ez da hoi pinten nori? Suposatzen dut, izango dela zera. Dozein bat diru laguntza da, ustean, kasu honetan ez da agertzen... Datu babesen gatik edo ez dakit zegatik ez da agertuko, hori da... Pero ez dugu topau... Udal laguntzetako arauditik eratortzen dan udal laguntzak, gizarte langileak iristen bautza udal baliabideetan horrela jasota dago, baliabide hori deko udal laguntzen baliabidea, eta ikusten behar izan badagola, egiten du derivazioa. Jartzen dago, beste dekretu batetik eratorritxe dago, hor dago, expediente 2024-02741. Ez, dekretua da 38. Urtarrileko 38. Baina beste dekretu batetik datorra. Dekretu ero, bueno, expedientea. Hori da begiratzea expedientea. Diru laguntzaren ez lehiken dekretua? Baitu tutura. Espedientea esan dugu izagaz nahiko izan dizkalitzateko. Suposatzen dut hori. Ez da zutan agertzen tituluen behizenak agertzen dien, eta hori? Baina ez da bardin elkarte bateri edo integraziorako pertsona bateri montakite, desberdin ikusten dut. Ez hor zekitzen, izan bat tituluen indizien, bai. Eta mazortzia zorzu? Bai. Bai, indizien jarrekin egon izatea.
Gizarteratzerako udatu espazio. Jartzen dau, para el interesado del expediente número tal, identifikaute dau, osea, ez dakiten, iritsi da. Bai, da udal laguntzak oso gitxi izaten dire urtean, 2-3 gehien jota dakidala, Vale. Bueno, interesen badu adeko zu espedientea, hori eskatu, da, edo dana, Vale. Gero, 51. garrena da, pehoien pehoien lanpoltzien inguruko dekretu da. Hor, dauz 10 persona gazten dira, horre gainditu denak, azterketik gainditu denak, ez? Ope osoa gainditu denak. Zenbat aurkeztu ziren? Jakin leke hori gutxi gora berako bat? Pila bat izan ziren, baina ez dakit esaten kopuru zehatza, E-mail bat bidaliko dugu. Ez dakit. Bai. Mintxe, bertan ez dakit. Apurrat erriratzeko zematek gainditu den zematek. Bale, bidaliko dugu e-mail ez bixar edo, informazio hori. Gero, Otsaileko dekretuetan badakit inoz garainek esan dauela akatzen bat dagoenien eta gero dekretuen zenbaki horra gertzen dara, baina asko dauz. Asko dauz, ez dakit 10 edo 12 edo... Bai, begiratu dut nik ointze torri aurretik, eta ez dakit zer gertatu den, porque gisa da dekretu liburu bat akagula eta fitzerua sortzen da zuzenean hortik. Eta hasiera baten uste izan dut, igual, bat edo esala sartu, baina akatz batan ikuste dut egokiena da, bisar edo etzi bebai bidaliko dugu berriro eragingo dugu berriro artxiboa eta bidali nik uste akatz informatiko bat edo zehose izan behar dela, porque gisa da ez dela normala. Eta dekretuak badaz. Eta gainena gai askotarikoak da. Segon nazni ikusten, ogasunekuak, ongizatekuak, zehose gertatu da, begiratuko dugu eta berriro bidaliko dugu artxiboa. Ez naz gai oin esateko zer gertatu dan, baina bai. Bai, eunda zazpigarrena eta eunda 70garrena lotute dauz da konteiner bateko txe bat jo bala eta gero... Nik ez dakit nortan da ez gure jakin bez, baina aprobate ez dakite, zein da egoera, aprobate exagerau da gauzie, ez? Kotxie apurtu badiako konpontumiko da, baina beste dana, ez dakit, zein da egoeri momentu den ero... Bai, zu dakizu garaino pixkaten, bai. Ondare erantzunkizuneko eskari bat da, eta ondare erantzunkizuneko eskaria dakazte euren baldintzak. Zuk eskatzen dozu zehose, kalte bat eukidozulako, eta horren gainean indemnizazio bat eskatzen dozu. Guk jasoin genunean, esan genuen, bintzat onartu behar da eskaria eta izapidetu. Porque naiz eta hasieratik irakurtzen dozunean, pixkat arraroa badabe, eskatzen dirua ikusita, eta batez be, azaltzen ditun kalteak ikusita, orduan izapidetu genuen. Eta izapidetze horretan konturatu ginen, ez zaukala oinarririk eskaria. Ez hauelako lotuta, eskatzen zuen kaltiak, ez zeuden ziurtatuta horregatik izan zala, eta ez zauan bez oinarrituta eskatzen zuen dirutza, esango nukenik. Orduan, bertan bera laga izan genuen, ez hauelako juridikoki esaten dana nexo causal, entre el daño producido, la indemnización que reclamaba, incluso el servicio mal prestau egon laikela, porque gisa da egon zala ontzi bat eta zaborrontzi bat, eta zaborrontzi hori mugitun zala, eta kotxe baten kontra josuela, horretan ez dago dudaik, eta holan esaten du gure udala parejadoreak. Baina gero eskatzen duna
eta berari eragin dizkion kaltiak, ez datoz bat historio guztiarekin. Orduan bertan bera laga dugu eta eskaria, ez dugu parkatu, ez dugu onartu eta ez du errekurtzori jarri. Administrazioan behintzat. Orduan nik uste dut artxiba bengo dugula espedientea. Hori da, nahiko, baina izapedo iten genuen, batez be horregatik. Igual, txarto arrazoituta edo txarto argudiatuta eguan, baina ez eskatzen zuna zan hori. Benetan, gero berrestu inzuan bere argudioa. Benetan, kalte horiek zitxula eta horren ondorioz dirutza hori eskatzen zula. Eta horre arte orduan. Gero, 134 birritan dago, dekretu. Zerrendan birritan agertzen da, zen nahi dut. Eta dago pestat, 129 da 130 be duplikauta dago. Da gazte diru laguntza eta ez dago jarten zenbateko diru laguntza den. Aurretik datorren da eguneko eguna emotiena eta hori. Baina birritan dagoela jakizue zenbateko hor jarri bidagoen ero ez. Baina ez dago jartzen. Birritan ez dakiz aldaketak egon gara begiratzen da ez dugu ikusten alderik. Desberdina. Bale, begiratu. Batzutan izan lehike zen irietzen jata portafirma zera teknikoak igual nahi gabe, barri dobe egiten badu dekretua, berak egin duelako zuzenketa bat, igual barri dobe botatzen dozta sinatzera. Eta nik bi aldi sinatzen badot, registroak bigarren aldi batez ematen dio, beste zenbaki bat ematen dio. Zenbaki bardina ez dauk birritan, eta ondagoeta hamar, eta bardine zenbaki desberdinak. Zenbaki desberdinak. Hori gertu daiteke. Errepikatuta bebai, bisa. Ez que nik uste artxiboan bera problema, porque 134a errepikatuta dago hor, 134 garren dekretua da, 134 garren dekretua, igual, errepikatuta dago artxiboan, hori error informatiko bat da. Eta zuk dinosuna bebai, bestia ez, 134 bai. Orduan berbegiratuko dugu eta bidaliko dizuegu da noa iotzaieko dekretua, porque lombos kuadrao. Urtaren dino bada baten bat horren ez dagoen eta hori, baina nik uste hori normala dela gautzen ditu. Bigarren puntuan, 0 bat upgrade aurrekontu aldaketaren kontu ematea. Hor, komentau genduzan honek batzordien kontu ematea litzateke, herri basoetarako dukogun hobekuntza funtsetik 28.000 euro baliatzen dire, amaitzear dagozan berlandatze lanak egiteko. Badakizu izaldean 30 bat hektarea berlandatzeko proiektu egoala, Jaurlaritzan aurkeztu gendun proiektu hori, eta horten ja amaitzen da ekimen guztia uste itxiturekin edo dabiltzala, eta amaitu da baina itxiduren lan hori, baina landaketak eta eginda dagoz. Gero, hirugarrenean, 0 upgrade aurrekontu aldaketarako kontu ematea. Hor, komentatu izan dugu, nolatan Aldundian eskatu izan zen kulturetzeko hainbat kontu hobetze aldera diru laguntza bat, eta 5.000 euroko laguntza eman digute, eta hori txertatu egiten da aurrekontuan. Gero, laugarrenean, proposamena akordioa eskuraketa zentralizatutako sistemari atxiki dakio Bizkaiko Foru Aldundiaren Bizkaiko Foru Kontratazioko zentralaren bidez. Hor badakizue,
8 urtetan egon izan garela kontratazio zentralarekin lanean, eta bueno, hor proposamenean azaltzen da moduan, ezta, alde batetik administratiboki eduki dugun zera, aurrezkia, prozedimentuak direla eta ez direla, eta gero bestetik logikoki eta garrantzitsuna, azkenean onuragarria egurten dela bideratutako kontratuek diru gastu gutxiago suposatu izan dutelako udalean. Orduan, ideia litzateke barriro zentralera jotzea, horrek ez du esan nahi badakizue aldiro zentraletik, behin gu zentralera txikitzen garenean, eurek hainbat kontratu ateratzen dituztela eta eskatuko digute, kontratu hau lantzen ari gara, atxikitu nahi zarie kontratu honetara, beti galdetuko digute kontratu berriak adostu behar direnean. Badakigu ze kontratu dien, bentzete luzerako kontratutuko guzenak eurekin? Momentu honetan buruz esan aldotzut, baina gaza, argindarra, telefonia oinatara dugu, igogailuak, eta ez dakit besteren bat uste badagola, baina hori ediek nagusiki. Korreosa be bai. Besteak ez hain esanguratsuak. Eta azkenengo aldiz, uko indiogu batzuei, adibidez, prebentzioko kontratazioari, langileen prebentzio kontratazioari, batez be nahiko lan egiten ari garelako egokituz hemen lan prebentzioari eta nahiko aurreratuta geneukan eta berriro behaztea beste batekin ikusten genuen atzera pausu bat, hori izan da arrazoia. Baita be bizitza seguruena, bai, uko egin diogu, batez be langileen eta zinegotzien bizitza segurei ingurukoa, eure jartzen zituztelako baldintza batzuk eta baldintza horiek izan behar ziren bai ala bai. Eta ez ziren egokitzen guk gaur egun ditugun baldintzai. Orduan, uko egin diogu. Eta ontze bertan nolan batzutan papeleria bebai eta erdeten da, baina hemen gaur egun ez dugu hainbesterik eta orduan guk kudeatzen dugu. Eta hola nik behintzat ointze bertan ez dute gogoratzen gehiagorik. Baina batez be hori, elektrizitatea eta energia, gaza eta elektrizitatea dira esanguratsunak edo potentienak. Bai, da, azkenengoa zera, telefoniarena. Bai, barkatu bai, telefoniarena, bai, ointxe justo hasi berri dugu, bai, horiek. Nik uste dut, eta bat jaso gendu ez dakit danak, baina bere momentuen eskatu gendula gazan konparaketa bat eki eta argindarrien ez dakit guztiz kompletu jaso gendu nero ez, baina jaso gendun posible izango zen telefoniakin behiti alderaketa bat, zenbat ordaintzen egon garen eta zenbat ordainduko dugun ez dino toin, zenguretik 6 hilabete pasaute ero alderaketa hori egiteko. Gutxi batzuk hasi dugu orduan konparaketa egiteko, baina bai, horrantzean bai, arduradunari esango diogu eta konparaketa bat egiteko. Bai, lusatuko diogu. Bale, bozkatzera ingo dugu. Akordioaren aldeko bozkak. Abstentzinuak. Bosgarren puntuan, 2024ko aurrekontuaren kitapenaren kontu ematea. Hemen kitapenak badeuko bere dokumentazio zehatza eta nahiko sakona da zentzu horretan, baina atalik garrantzitsunak azaltzen dire 31 orrialde bitarteetan. Alde batetik edukiko genduke aurrekontuaren emaitza eta bestetik diru zaintzako gerakina zein izango litzateken. Eta aurrekontuaren emaitzari dagokionez, ikusten duzu emaitza
positiboa izan dela, 1.056.000 eurokua. Batzordean bai komentatu gendun akatxikitxo bat egoala, horre erdian, taula horren erdian dagoan aurrekontu emaitza berez 761.000 euroko kopurua izan beharko litzateke. Berez emaitza egokia da, emaitza taratzen da 761.000 euro kontutan hartuta, eta aplikatiboak horrela ematen du. Baina, teknikoak kasu honetan, logikoki datu guztiak ez ditu ataratzen, aplikatiboak automatikoki ataratzen dituenean, eta batzuk manualki sartu behar dire, bale? Orduan hor, zinbaz akatxikitxo bada, eta hori zuzendu egin beharko litzateke. Gero bestetik, esan bezala, diruzaintzako gerakina izango genduke, eta hor taula ikusten badozue, orotara gastu orokorretarako diruzaintzako gerakina 1.507.000 eurotan kokatzen da. Eta gero horretaz aparte, badukoguz finantzaketari lotutako kopuru bat, 313.000 eurokoa. Horrek dire diru laguntzen ingurukoak, finantziazioak tarteko daudelako, kanpo finantziazioak tarteko daudelako. Emaitza nahiko positiboa zentzu horretan, eta hor gero azaltzen da, ezta, gerakin hori ere nola banatzen dan urrengo espedienteetan, urrengo puntuetan, azalduko dugu. Ez dakit olan galderarik edo duko zuen. Gero, okiko genduk esan bezala urrengo espedientea, 6. puntuan, 103 aurrekontu aldaketarako kontua, eta hor pixkat komentatzen neban, ez da. Urtero, kitapena egiten denean, zehazten dire, ze kreditu lotuta, 2024 lotuta dago, nola konprometitutakoak zeintzuk diran, eta gero zeintzuk izan daitezken gehigarriak, ez da. Eta horren arabera, ataratzen da taula bat, eta hor partida desberdinak azaltzen dire, eta horotara ematen dute 817.000 euro, aurreko urteari lotutako konpromesu edo gastuei lotutako txertaketa litzateke, eta hau derrigorra da horrela bideratzea. Orduan ez dakit hemen zalantzarik edo... Hori gelditzen dienak, ez? Eiteko gestik edo gelditzen? Hori da. Eta gero hor banaketa bat ematen da, behan taulatxo baten dekozu ez da, diruzaintzako gerakinetik, 817.000 euroietatik 700.000 dira diruzaintzako gerakinetik, eta 117.000 finkatutako diru laguntza horietatik, desberdindu egiten dire kontzeptuak. Eta horotara esan bezala hori, 817.000 euro. Eta onartzea aldera dakarguna da, 7. Eta hori zen litzateke aurrekontu aldatzeko onarpena, 0,4 adi, eta hau da gehigarria. Txertaketa gehigarria litzateke. Eta hemen batzordean azaltu gendu zen kontzeptuak, hor dugu alde batetik 2. kapitulorako kanpo lanak eta ur zerbitzuen inguruko lanak, eta horretarako txertatzen dira 18.000 euro. Hau da, ideia litzateke, ditugun kaptazioak egunaratzea alde batetik, eta gero bestetik, hor goiko
sarea, hau da, kaptazioetatik eta depositoetarako sare horiek guztiak geolokalizatzea. Badakigu Feliz eta Manolo, hemendik gutxira joango zaizkigula, eta honek lanok bideratu behar dire bai edo bai. Azkenean, bi erginen buruetan egotea nondik nora doazen gure herriko sareak, ondo dago, baina hobeto dago, jasotzen baditugu gaur egungo aplikazioetan. Eta, hasiko gara hori goiko sare horiekaz. Hainbat ur deposito ditugu, hainbat ur kaptazio, batez be oizaldean, eta, hor sare oso bat osotzen da, eta sare hori komeni zaigu geolokalizatuta izatea. Gero, 6. kapitulorako dire gainontzekuak, hor aurrekontutan txertatu gendu zen 157.000 euro bide publikoetarako, batez ere, kasu honetan herrigunerako, asfaltatze lanak eta bideratzeko, eta hor, Felizegazko kontraste lana egiten, komeni zitzaigula, obra horrekin batera, margotze lanak ataratzea. Hau da, ez bakarrik asfaltatze lanak, aprobetsatu asfaltatze lanak egiten direla, eta margolanak ere txertatzea obran. Margolanak dinot, zebra bideak barrido margostea, edo ezabatuta dagozan eremuak margostea, eta bar. Eta, gero, badakizue, obretarako, batez be obra nagusietarako, 110 bat gehiago txertatzea ezinbestekoa da. Medizio edo neurketa handiagoak ematen badire kontratua obra ematen den bitartean, 110ko tope hori dugu legalki, eta beti izaten zaigu, komeni zaigula 110 hori ere txertatuta egon daiten. Gero ez badugu diru hori erabiltzen, baina behintzat hor egon behar da txertatuta. Gero, kulturetzerako proiektuan, hori, 5.000 euroko laguntza eman zigun aldundiak, eta txertatzen dire gainontzekuak. Horotara 69.000 euro dire. Gero, kiroldegiko emergentziazko atea osorik aldatzeko, atzeko partekoa, hor badakizue teliatu eta aldatu zala, eta teliatu aldatzen genbiltzala, hor atea ikusi gendun ez egoala bape ondo, eta gainera gero arazoak eta duko guzbe sartu behar badire garabiak eta alturagatik eta horrezkatu zen aurrekontu bat, atea osoik aldatzeko, ze gaur egunean arazoak dagoz zabaltzeko, eta orduan 50.000 euro txertatzen dire horretarako, eta gero potoloena futbol zelaikoa, eta hor dagoz atxikituta ere, aldunditik jasotako 157.000 euroak, gehi aipatu dudan 110 hori. Berez aurrekoan komentatu gendun, oraindik ez dago esleituta ofizialki, ezin daiteke esleitu ofizialki obra, berez dirua egon behar dalako esleipena bideratu alizateko, orduan honek bere prozedura eramango du, onartzen badugu, hau publikatzera eraman behar da, boletinean behin publikatzen denetik 15 egun pasa behar dire, eta behin betikoz ez badago alegaziorik ez ezer, behin betikoz onartuta gelditzen denean aurrekontu aldaketa, hori egongo da dirua esleipena ofizialki egiteko, baina jakin badakigu, ezmana zerratzen 380.000 euroko zera izango dela, obra edo lana izango dela. Horri atzikitzen badiozu 110, 421.000 euro. Berez, obra atarazan lizitaziora 411.000 eurotan. 411.000 eurotik, 382 uste dirala, hor bueltan. Gelditu da kopuru horretan. Hobekuntzak barne, hobekuntzak planteatuta zegoazan proiektuan, 26.000 euroko balioarekin eta danak atara dire. Eta gero azkenik,
dirua, badakigu dirua dela, baina izango litzateke, areto honetako sistema megafonia, grabaketa, sistema guztia aldatzeko eta berriztatzeko. Badakigu zer nolako arazoak ditugun sistemarekin. Hau usteot jarri zala 2008-2009 ez bana zerratzen, ordutik hona urte nahikotxe pasatu dire, ja honelako aparatuak ezin daitezke ordezkatu, gero eta arazo gehiago, etakak eta ez dire kargatzen, grabaketak ez dire egiten ganoraz, orduan, maia ibili izan da aurrekontuak eta eskatzen, eta bi aukera nagusiegoa zan, bata bestaren artean 6.000 euroko aldea egonda, eta azkenean joan gara hoberena edo txertatzera. Arrisku gitxiago izango dugulakoan, eta balorazio hori urten da, 40.000 euro. Eta orotara, esan bezala, txertaketa, gerakinetik egiten den txertaketa guztirakoa 6.057.000 eurokoa litzateke. Seiren, parkatu. Eta gero esan dudan, ez da, 600.000 euroiek nola banatzen diren, ez da, 500.000 euro dire diruzaintzako gerakinetik, eta 157.000 euro dire txikitutako gastutatik, hau da, afektatutakoetatik, hor zera diru laguntza litzateke, aldundiak emandako diru laguntza bera. Ez dakite lan txosera aipatzerik edo zuen. Hau buskatu inber dugu, buskatzea ingo dugu, aldeko buskak. Abstentzioak, barkatu. Gehiengo oso onartu egiten da. Ez, apura boski justifiketako, guk berez, ulertzen dugu egin biharreko gauza dila, eta aldaketak egin bidila, eta punto, ez dugu hor, baina bai guztoko akon, apura bat, oina saldu dozuna hemen pleno aretoko sistema horren inguruen ez da bai datzea apurtxo bat, horretik, hori da eskatzen dugun, ez dugu eskatzen besterik, baina, Ez bat ez behu ez gara sartu teknikoki, teknikoek egin dabe bierra, ikusi dabez bi aukera, eta bi aukera horietatik esan bezala galdera izan zen hori. Honek die erdi mailako ekipoak, honek dire goi mailakoak. 6.000 euroko aldea bat eta bestaren artean, goi mailakoak hartuko dugu eta listo. Gero, suertea daukagu, teknologia badakigu nolakoa dan, ez da, baina behintzat, ziurtasun bat behintzat emoten badigute, hobeto. Gero, 8. Kontu batea izango litzateke, kontu orokorra dukogu, eta beti aipatzen dugu berdina, idazkaritza kontu hartzailetik pixkat azaltzen da, ez da, nolako dokumentua da, arrarua da ona ekartea, ze berez bere prozedura darama, baina dagoenez sartuta garaina azalduko pixkat eta ez da problemari. Ni konturatu nintzen, azkenean prozedura da, batzordera eraman, batzordean diktaminatu, publikatzera eraman, publikatuta egongo da, eta publikatu ostean ekarri behar da bilkurara, onartze aldera, epe muga bat dagoelako, eta izaten da ekaina uste dut, ekainaren 30 edo orbueltan. Sin maz, hemen dago dokumentazio guztia. Bere horua izan da, hartu ditut gai ordeneko punto guztiak, eta sartu nitxu nolan, eta pointxu konturatu nahi. Orduan, ez, hori, hartzen baditu 16. orrialde eta 15. orrialde hueltan dagoz, bi atalik garrantzitsunak, bata litzateke balantzea, eta bestea litzateke
urteko emaitza, ondare ekonomikoa. Eta bueno, hor urteko emaitzara behitute, begiratu behar dena da, berez aurrezki auki dugun edo ez. Eta hor, aipatzen da, aurrezki gordina edo garbia parkatu, kasu honetan, netoa, garbia, 1.300.000 eurokoa litzakela. Bueno, beti aipatzen da, hau enpresa baten, zentzuzkoa litzateke, enpresa batek behitu bidau bere zera, bere kasa, eta balantzean batez be, perdidaz ganantzia esaten dana, hor, enpresa baten hori da gehien begiratuko litzakena, baina guk hemen galerak baldin baditugu, administrazio publiko baten gagoz, eta zerbitzu publiko batzuk eskaintzen ari gara, orduan galerak ez du esan nahi, argazki negatibo bat ikusten ari garenik. Eta batez ere balantzean, beti aipatzen dugu, azkenean txertatzen dela aktiboak, pasiboak, ditugun ondare guztia, ondare hori nola baloratzen duzu, auzobide batek ze balore ekonomiko duko, ez da, edo ze balore ematen diozu, oso gatza da hori guztia baloratzea, eta hori urtez urte, gehitzen dijoa, eta hor orotarako balantze egiten da, eta zin baz, hau esan bezala prozedura aldetik, diktaminatuta dago, eta itxaron dugu. Bizkaiko aldizkari ofizialera bidali da, epe bat dago, iradokizunak edo alegazioak egiteko, eta gero plenura dator. Espediente hau, barkatu. Gero, 9. brigadako ibilgailuaren alokairua luzatzeko zera proposamena ongo litzateke, azkenengo urtea litzateke, prorrogatzea, eta hori diktaminatu gendun lurralde batzordean. Zozera ipatzerik, ez delan, oskatzera ingo dugu. Ez tekatuko guen, bosgarren urtea? Bai. Bosgarrena. 4 gehi bat ekstratara gendun, eta bai. De gero, aukeria da beste bat hartzi, hau erosteko aukeria da? Kontu zan, hori planteatu genuenean rentinaren gai hau, alde batetik baliatu gendu zan bi aldagai edo, ez da, lehenengo aldagaia zan, eredugarriak izan behar ginala, eta hori, 2012an hasi ginela lantzen, ibilgailu elektrikoak eta gure parke mobilean txertatzen, eta, konturatu izan gara, teknologiak aurrera egiten duela, etengabe, eta guk ibilgailu bat propiedadean hartzen badugu, ez dakigula zer nolako ibilbide eukiko daben ibilgailu horrek, teknologiak oso berritsua diralako. Gertatu izan zaigu zera udaltzen goen ibilgailuarekin, bateria euskatu da, eta bateria ordeztea 3.000 euro dire. Itzela. Orduan, horre gauzok, oin hori etorriak, erabaki hau hartu gendunean, genekin hori gertatu zitekenik, baina bai aurrek usten gendun, batengabe, baterien teknologia aldatzen doala, eta propiedadean erostea, zoramena zala. Zer horrelakoak etorriz gero, aber zer, ez da. Orduan, hori izan aldagai bat, eta horrela, 5 urtero, naiztat 3 bat izan, 5 urtero, behintzat, badekoz nola baite zuhurtzi batez jokatzeko aukera, eta gero bestetik, aurreko brigadako ibilgailuak ezagutu izan duguz. Egia da, hobeto zaindu daitezkela ibilgailua, baina egia da ere, brigadakoak dabiltzan ere guztietan, basoan, mendian, eta azkenean kotxe kolpeak hartzen dabez, batzutan kolpe horiek oso gatzat dire txapisteria baten be konpontzea, orduan, 5 urtero, kanpora begira eta brigadako langilei begira ere, kotxeak desente samar izatea eta itxura bat ematea
herri mailan ere. Ze aurrekoetan, nik uste danok ezagutu izan ditugula brigadako furgonetak eta nola egon izan diren, ezta. Orduan, ideia litzateke barriro berriz ateratzea, begiratuko genduke aber aukera dagoan kotxe horiek asoz ere egiteko, eta bestelan berriak hartuko genituzke. Ez hori jakiteko. Bale, boskatzera ingo dugu. Aldeko boskak, abstentzioak, gero, 10. Etxeko animalien babesa ongizatea eta edukitzea arduratzea arautzen dituen udal ordenantza onartzea, batzordean komentatu genduen, teknikoak azalpen batzuk eman zizkigun, egia da, konturatu garela dagoela, hau da eredu bat, udelek landu zuen eredua udaletxe guztientzako, eta logikoki udaletxe edo herri guztiek kasunetan ez daukie errealitate bera eta batzuk hondartza daukie, eta hondartza agertzen da araudian. Orduan, hondartza agertzen den toki hortan, publikatzera eraman aurretik, hondartza ekiditzea eta edo kentzea eta listo. Hori litzateke. Ez dakit pamenik edo zuen eitea. Nire komentatu bendu batzordien, onartu emi da, ulertzen dugu, ez dakit, baina zalantza pilu bataz. Suposatzen zuek behenko dozu ezela, eta gu, bai. Ez dugu trabaik epitiko, ez da dolako, seguret. Egin bida eta listo, baina gauza asko ez dut uste herri txiki baterako idatzitxe da bezenik. Ez dugu uste bentzen. Ezkenean itxarok aipatu gana, da legea ekartzea arautegira eta, legea igual arlo batzutan oso gordina da eta horiek iditea ez dago gure esku. Arautegiaren aldeko boskak. 6. Abstentzioak. 5, gehiengo zoz. Eta gero, 12. 11. barkatu, EH Bilduk aurkeztutako mozioa, Bizkaiko udal finantziazioa dela eta. Ez dakit hemen honen harira, guk azalduko dugu pixkat gure iritzia. Danok dakigu, legealdi honetan udal finantziazioaren berrikuspenari egiteko gaitutako solaskide eta foro instituzionalak finkatu egin direla. Eta, azaltzen dut, foro hori batez ere finkatzen da udal finantzaketako batzorde mistoa. Eta batzorde misto horretan, lanketa bat egiten aritu dire. Hor, Bizkaiko udalerriek, udalen bitartez ordezkatua dagoz, eta gero Bizkaiko foru aldundiak osatzen dabe. Eta batzorde horren helburua toki ogasunei buruzko foru arauan araututako udal finantzaketa eguneratzea da. Hori da eginkizunik nabarmenena udalerrien beharrei eta eskari erantzuteko. Eta logikoki udal finantzaketa egokia izateko. Eta horretarako lan plan bat edo garatu da, eta gauzatzen ari dana, helburu hori lortzeko. Orduan, danok alderdi guztiok daukogu aukera espazio horretan parte hartzeko eta gai hau lantzeko. Eta zentzu horretan ez dugu ikusten beharrik, hemen guk horrelako erabakirik hartu behar dugunik. Eta gero bestetik, hor zifra batzuk aipatzen dituzue, eta uste dugu zifra horiek ez direla kontutan hartu beharreko guztiak. Hor badakigu alde batetik udalkutza daukogula, eta gizarte zerbitzuen udal finantzaketarako
foru funtsa, eta horiek biak batuta, bai ematen dute 39,66, baina gero badagoz beste funts batzuk ere aldundiak ipinten dituenak udalerrien gain. Eta horiek dire gizartekutza funtsa, autonomiaren aldeko eta mendekotasunari arreta eskaintzeko sistematik amaz, edatorritako baliabideak, eta hau udalak ja jasotzen du, besteak ez, beste eman komunitateak jasotzen ditu, ze kompetentziak delegatuta ditugu, baina karga berezietako partaidetza. Eta hor uste pasan urtean, 30.000 euro ustot izan zirela, ez dute esango kopuru zehatza, baina hori ere jaso dugu. Orduan, kontzeptu guztia kontutan hartuta ez dire 19,66, dire 40% gora. Orduan, jasotzen dugu dagoen finantzaketa, ezagita dagoen finantzaketa modeloaren arabera, kopuru hori ez da, eta gero bestetik, 2025 begira, bai planteatzen da, eta horrela dago jasota, udalok, aldundiak dituen udalerrietarako diru laguntzen funtsetan, 37.000 euro gehiago txertatu da bezala. Eta gero horretaz aparte, esan bezala, dago karga berezien kontu hori, eta horten 10.000 euro banatuko dire. Orduan, nik uste bidea zabalduta dagola, helburua finkatuta dagola, alderdiak horretan dabiltzala, eta askotan komentatu izan dugu, gurean eskarmentua dukogu, gainontzeko udaletan izan duten bezala, eta aipatu ditudan foru diru horietatik aparte, dago ere udal finantzaketa zuzena, eta udal finantzaketa zuzena da, gure zergei lotutakoa, eta hori bai dagokigula guri, eta aipatu izan dugu. Nolatan, gu begiratu beharko dugun, astiro, igotzen joan, bestea, horrek ere lotzen du, udal finantzaketa nahikoa izatea, udal zerbitzu duinak bermatze aldera. Orduan, beti izan dugu, dala arrisku partekatua, eta horrela planteatuta dago sistema, negatiboa ematen duenean diru gutxiago jasotzen dugu, positiboa danean diru gehiago jasotzen dugu. Eta datu batzuk aipatze arren, hau ez da oraingoa. Ni 2011an sartu nintzen alkate, Josu zu orduntze zinegotzi zinean, ordutik guri tokatu izan zaigu hemen udaloean egon garen bitartean zer nolako negatibotasunak egon izan diren, eta bai, ekonomia gora egin duenean zer nolako positibotasunak. Eta aipatzearren, 2021 eta 2023an kitapenak positiboak izan ziren. 21etik eta 22etik eratortitako kitapenak, baina 22an eta 23an jaso genduna udalkutzatik parekatuta gonza. Urte baten 3.500.000 euro eta 2023an 3.500.392.392. 100 euro gehiago bakarrik urte batetik bestera. Eta egia da, azkenengo urtean, aurreko urtean, 2023ko kitapenean, iba dala eta ez dala, beza dala eta ez dala, egon zan kristolako gorakada, eta hor bai euki gendun kitapen positibo itzela. Aurreko urtearekin alderatuta, 227.000 euro gehiago. Aurten, kitapena negatiboa da, 189.000 eurotan, guk aurrekontua azaruan onartu gendunean, ja aurrikusi gendun, ze aurre likidazio negatibo bat urten zan, eta aurrikusi gendun 140.000 euro inguru, ja deskontatzea eta gu gure aurrekontutako udalkutzan 140.000 euro gitxiago sartu dugu. Orduan, guri berez afektatzen diguna, errealki aurrekontua begiratuta, dire 57.000 euro gutxi gora bera. Ez bana zerratzen.
eta ez naz enroiatuko zifrekaz, baina ezke zifrak dire, ezta. Berez, 2025ean, alderatzen badugu 2023 eta 2022arekin, hor ia 1.000 euro gehiago jasotzen ditugu. Eta ez da proportzionala igoera, baina logikoki gehiago kobratzen da, edo jasoko dugu zentzu horretan. Nahiz takitapen negatiboa izan. Orduan, bueno, txigora bera azaldu dugu gure iritzia, eta... Guk badeko erantzun bat, seguramente suposatzea dut, beste udal batzuten apur bat gitxiko berako erantzun barreinen boten zabizila, eta nire badekat, baina ez dut uste, enoi hau dan hau irakurten, ez dut uste erabilgarri edan nik bez. Nik bai uste dut, eta eskatzen dena da, kasu honetan kontuek apurak kontuz eikie. Eta ze igual berezin dako eragin askorik ez dekonak, udalerri txikizetan, kriston eragin egin aldau. Ez kabiz esaten, argi dau diru gutxio da benien gutxio banatu bidala, eta gehiago da benien gehiago banatu bidaula. Osea, ez da hau... Orduan, ez dakit, hemen aipatzen dik gauza pilo bat, bai eudelen inguruko gauzak aipatzen die, gutxin gauzan momentutik, horre zer gitxideko esateko. Baina bai esan like udalak autonomo dira gauza batzutarako. Eta, bueno, ez dakit. Eta aipatu dozu, udalkutxatik aratau jasotzen dela dirue. Bai, baina gehienetan diru laguntzak die, helburu bakar bateko diru laguntzak die gehienetan. Ayudas finalistas izaten dena, osea, ekintza baterako jasotzen den diru da. Hori nik uste dut ez dela konparagarriz jabez. Orduan, bueno, guk eskatzen duguna da kontuek ondo ekie eta hori, kontuten izetie udalek, danek ez tekela baldintza barrinek ez tekezela, eta, bueno, batzundako kriston trastornu dela, dirue bueltetan ibili behar izetie, ero aurre ikusitxe buena baino gutxiago jasotie, kriston trastornu dela, hori bestik ez. Vale. Bueno, a ver, mozioaren aldeko boskak. Mozioaren kontrako boskak. Eta azkenengo puntuan, galdezkeak. Entonces, reposo lan aipatzeko. Bai. Bai. Bueno, pixkat guk pare bat, galdera bize bat abestin lehenengo botakot, jakin izan dugu maite Euskara Teknikari jepe, basati baterako, ez dakigu zematerako, baina, eszentziz jartuko da bela, ordezkorik badekau, ez tekau? Bai, poltsetan gabiz begiratzen, ez dakit prozedura zelan dagoan, baina hori izan zen zera, eskaera, balik eta azkarren hori bideratzea, orduan, Orduan, momentu zain, erato esan? Zain. Eta gero bestetik horri lotute, ez dakit, gu ibili gara gure hausnarketa propio baten, eta galdetu nahiko neutzu ezuri behia horren inguruko hausnarketarik edo egin ze, betxetik gu, niri daokidan ez betxetik, iritargo batzor dire daokidan ez, ez? Gau bertan bizi zen duguz, gu betxet orain urte bestaro joguz, urte eta erdi pasatxo ero, eta ezagutu daz, hiru berdintasun teknikari, ezagutu dut kultur teknikari bat bauena eta dagoeneko ez dauena. Ezagutu dut kirol teknikari bat, oin beste bat ekogu. Ezagutu dut, 27 urte daroi esan, Euskara teknikari bat eta orain erabakitzen da bena eszentzia bat hartzie. Eta uste dut, hausnarketa sakon bat merezi, enabil egosten baizik, uste dut egin bierko gehunkela, hausnarketa sakon bat, esan ez, hau zergatik gertatzen jaku, batzorde honetan zen, gainera justu kasualidaz gertatzen jaku, batzorde horretan. Pentsetan dut, hausnarketa gu bagabiz eta ni bitze banabila hausnarketatxo baten eta saiatuko naz gainera proposamentxo bat ekarten, aldo da nien mintzet, baina nahiko neuke hausnarketa hori zabaltzia, zeren ez dut uste funtzionamendurako egokitzedanik, iruditzea taldiek trenkotzi importanti izaten dela, aurrera iteko helburu egazbe bai,
Eta halako zozer gertatzen baldin baiaku gure artien, nik uste zozer danok, enabil, ezer egosten personaki, baina zozer eskabizela ondo iten. Ez da normala, normala ez da egin, normal berbi oikoa esan dugun, o normala baino, halako ez egon kortasun baten egotia. Nire iritziz mitzat, Vale. Bueno, bai, ados hausnarketa bat egin behar dalako horrekaz, uste dugu hausnarketa egin dugula, eta hau eratortzen da, udal, proposatu gendun udal organigrama horretatik, hortik eratortzen da, eta salduko naz. Lehenengo eta behin, aipatu dituzu postu batzuk, kultura teknikaria jubilatu egiten da. Beraz, jubilazio baten ondorioz dijoa pertsona hori, norbait ekarri behar duzu, jubilazio hori ematen bada. Gero prozeduretaz hitz egin genezake. Ze prozedura erabile behar diren, plaza hori beteteko, edo plaza hori berregokitzeko. Hori ja beste kontu bada. Baina, figura hori desagertu da, zagutzen gendun, urrakua zan figura hori desagertu da, pertsona, plaza bat okupatzen egoalako eta jubilatu dalako. Hor hartino, horrez dago ingo hausnarketa... Ni batez bestik eskatzen habe, kulturteknikari zena, hor esan duzun moduen ekin gadugu eztabaida bat, eukin dugu, neno bai barriro ataratzen, batez bestik eskatzen habe, gehiago. Euskara teknikariari lotuta, nire daukadan informazioa izan da, eskatu dabela esedentzi bat, zerrenda batzutatik deitu diotelako eta azkenean baiezko eman dio. Dei horri baiezko eman dio. Eta joan egin zaigu. Zuzu zemoten da hori egin dara. Joan egin zaigu. Ez baina, adibidez, baina, behin baino gehiago, barri du nabil, ez hartu eraso moduen, nabil ez hausnarketa esate bedako persona horrek, jakin badakit, behin baino gehiagotan jaso dauela, halako lan eskaintza, askotan, eta beti ezetz esan dauela. Segaitik orain bai. Hori galdetu inmiko euskitzu gure buruari. Ni galdetu indotzen. Barkatu, Barkatu garen, txengun. Bai, ez da bartzen, gaben sakatu. Bai. Neri esan zoztan, listatik entzen ziotela ja, daitezke bidea egin zuen eskuko urte bateko edo 2 urteko penalizazioa sakatu. Hori esan zoztan. Zuek kontrolatuko duzu lista behin baino beto, baina hori esan zoztan. Bai, proga ingo dugu garain sakatu behin, ez doa. Bai, ez doa. Bai, ez doa. Ez. Zein dan gure buruan dagoan lanketa, sindikatuekaz be partekatu dugu, sindikatu behargi deukie, azkenean jorratu dan balorazioa esoikoa dala, udal askotan agian egin beharreko kontua da, gero erabakiekaz ados edo kontra egon algara, baina egin beharreko lan bat, nik usteot argi dago horrela dala, bakarrik da ikustea beste realitate batzuk gure inguruan eta gure ingurutik haratago, eta gero eta zailagoa da pertsonala udaletan geldiaraztea. Hori da hausnarketariko bat, zelan bihurtu administrazio txikerrak, eraginkorrak eta erakargarriak aldi berean jentea bertan gelditu daiten. Hori argi dago, baina hortik haratago, sartu gara prozesu baten gure ustetan egin behar gendula, eta hortik eratorriko dire lanketa batzuk. Lanketa horiek prozedura batzuk daramate, denbora batzuk daramate, eta lehen estudin beharko dugu ze prozedura martzan jarri lehenengo, zeintzuke gero, zeintzuke azken, hori guztia zehaztu behar da, eta horrela doztu dugu sindikatuekaz, eta azaltzen naz.
lanpostuen balorazio berri honek ekarriko deu. Barne promozioko prozedurak. Lanpostu batzuk, eukiko da aukera, pasatzeko beste maila batera. Adibidez, administrari laguntzaileetatik, administrarietara edo POietatik, zelan esaten dugu, askotariko eginkizunetarako langilea. Hoiek ere aukera izango dute. Gero, badagoz beste prozedura batzuk, lanpostu baten, dagoen pertsonaletik, koordinatzaile bat aukeratzeko. Eta, horre guztiak lehenestu egin beharko dugu, zeintzek lehenestu eta aurrera egin. Eta gero, lanpostu berriak egongo lirateke. Eta argi daukogu, lanpostu berriak finkotasunez martxan ipinteko adibidez toki garapeneko teknikaria hor daukogu odei, kanpo enpresa batekin. Baina postu hori lehenestu egin beharko dugu, bai, zelan nos atara kirol teknikariaren OPA berdin. Orduan hori guztia, horreko neukigen du negoziazio maila, sindikatuek adostuko dugu, edo hori da ideia. Eta eurek ados dagoz, logikoki, lanpostu zehatz batzutan dagoz egon ezinak jada, ze prozedura, barne prozedura baldin badagoz, eta balorazio berri bat baldin badago tarteko, nahiko dabe diru gehiago kobratzea, eta alik eta azkarren. Orduan, hemen dagoz, egon ezin nahi, eta hainbat kontu, adostu beharko ditugula. Eta hori dano dakigu ez dala posible dana batera egitea, ze udaletzea kolapsatu egingo benduke. Prozedura guztiak daramaten lankarga administratiboa, eta mendokogu garaine, baina imposible da dana batera egitea. Horregatik, joan beharko gara, pausoz pauso, etenik gabe, eta bizino horregaz, nola egin erakargarri. Badakigu hor ere dagola lan hitzarmena eudelen dago, sindikatuak hor dabiz, eudelen adosten duten udalitz berria, udalitz berri horrek zer jasoko dituen, zer gauza erakargarri ere jaso aldiren, hor mundu badago oraindik lantzeko. Guzti honi buelta pilo bat eman diogu eta ados, hausnarketa egin behar dela, gurea jada, aspalditi dugu eginda, findu genezake, baina tartean, ez gurean bakarrik, ari gara ikusten udaletzetan, komunitateetan segertatzen ari da. Jentea ospa egiten du, eta ez dago ez lanpoltzarik, ez dago nondik tiretu, lanbidera joan behar gara, zergatik ez dago lanpoltzarik, zer suposatzen du berrizko peoien lanpontza ateratzea, udaleko 3-4-5 langile eukitea 6 hilebetetan lanpontza horiek prestatzen, eta bapatean 10 lanpoltzan badagoz, urtebeteko biziraupena bezdeko lanpoltza hori. Ze inguruko gainontzeko udalerriek hartzen dizkigute zerrenda horretan dagozan langileak, eta guk berdin egiten dugu beste udalerri batzukaz. Hor, buelta bat eman behar diogu horri. Nik askotan proposatu izan dut, eta eskualde mailan ere, zergatik ez ditu poltzak udalerri espezifikoki lantzen. Berrizek administrariak, edo Durangok, agian administrari gehiago ditulako, Durangok administrariak. Berrizek, bazdakit, operarioak, ze adituak gara horretan, Felizek egiten ditu, nik uste dut garela potentenak maila horretan. Beste udalerrik ez dago gu bezalakorik, brigadako ez opeetan, ez poltzetan. Segure eskakizunak dire, itzelak. Zergatik dire itzelak? Ezke guk urak kudeatzen ditugu, herriko urak. Eta Bizkaian bakarrik gelditzen gara, 4 herri. 4 herri gainontzekoa kontsortzioan dagoz. Orduan, eskarmentua, eskakizun maila, gurea itzela da. Eta horrek suposatzen du, gure hirigintzako biherginek, eta arlo teknikoan, lan gehiago horrelako lanpoltzan martzan ipintzerako orduan. Baina ez da posible, bestela guk udalerri txiki baten ataratzea 5-6 poltza, bata euskara teknikariarentzako, bestea kultura teknikariarentzako, edo bat oroar hiritargo teknikarientzako espezifizitateekaz, hori egin daiteke.
gure artean adosten baditu, eta sindikatuei botanien aurreko bileran kontu hau, eta bai eta ez, bai ikusten dutela. Karo, eski, errealidade bada. Ezin ditugu gauzak bakotzak bere kabuz atara, edo elkarlanean aritzen gara, eta gero eraginkortasun eta erakargarritasun hori lantzen dugu, bestelan. Gatze ukiko dugu udalerri txikerretan, gero goi mailako udalerrietan ibai, erakargarritasuna bestelakoa da, ez da bi.